Datak dira urriak 24-26 arte, eta izango da konkurtso internazional bat ez da txarangena, brass band deitzen da, eta bueno, egin dugu pixkat, orain dela urte batzuk egin genuen, esan dugun bezala, orain dela 10 urte bat edo egin genuen aurrenekoa, eta izan duzen exito bat, baina gero utzi zen eta genbiltzan goguakin berriz egitek. Jarri gera lanian, urte bat daramakigu honekin, eta lortu dugu berriz udaletxeak lagundu digu desente, eta lortu dugu berriz egitea. Orduan, esan dugun bezala, 24-tik 26 arte izango da, 24an egiten dugu inaugurazio txiki bat Kafe Irunen, 25ean izango ibiliko dira kaletik, nik uste eta auzo guztitatik, eta gero 26an igandean egingo dugu final txiki bat hemen Ensanche Parantzan, nik uste eguerdiko 12etan edo horrela izango dela, eta animatu nahi dugu jende guztia etorri dadin, ikustera espektakulo polita izango da. Urtean zehar antolatzen ditugu gauz batzuk, baina hau da opari bat bezala, Irungo biztanleentzako opari bat bezala da. Nik uste gauz oso polita da, musika kalean beti polita izaten da, eta aurreko asteburuan izan dugu musika ere kalean, eta jendeak eskertu du. Orduan gauz hauek nik uste politak direla opari bat bezala jendearentzat. Eta nahiko nuke esan ere, nahi duguna da honekin ez dugu aurten egin nahi eta utzi, nahi duguna da urtetik urtero pixka eta handiagoa egin.